Aurten jasaldia berezia izango da. Izan ere, pandemiaren ondorioz urtebeteko etenaldia izan dugu. Eta jaialdira berriro itzuli gara. Berriro euskarazera gatoz programazio garrantzitsu eta eder bat. Azken hilabete hauetan erakutsi dugu Getxon disfrutatu daitekela kulturaz, kultura segurua bait da. Kultura gure nortasunaren ezaugarria da. Horregatik, Getxoko udalarentzat poz handia da jazz erritmoak berriro ere hurbildu ahal izatea jendeari. Ekainaren 30-etik uztailaren 4 bitartean 17 emanaldiz gozatzeko aukera izango dugu. Programak ohi bezala kalitatea eta aniztasuna izango ditu ardatz. Hainbat erritmo eta estilo landuz. Aurten ere jazzaren izen handiak izango ditugu, baina ez dugu alde batera utziko gure ezaugarririk garrantzitsuenetako bat. Jazzaren munduan ibilbidea duten gazteen aldeko apustu berezia egiten dugu urtero.